Txingo bea, e, lehenengo, igual, e, barkamena denezkatu, ze, haste hartian ere, e, saioa e, egin nuen ikaskuntza koordinatzaileekin eta ez tarria bukatu nuen laiko justu. Eta zaintzen egon da ere, haber saioa bukatzeko aukera erik duen, bale? Hori, e, sin maz, deciros que igual, bera, andar un poquito, handoko la garganta tokada, eta, bueno, hori, bar, barkatu behar aurretik, bale? E, gero beste ohartxo bat, e, mikrofono mesedez, e, kontutan izan, jende asko gaude, eta mikro ireki bate kristona molestatzeu, bale? E, eta ja azkeneko ohartxoa, e, ikaskuntza koordinatzaile batzuk ikuste ditu. Beo algunos koordinadores y koordinadoras de aprendizaje. E, el martes, e, hicimos esta misma sesión con, con ellas, Eh, como queráis, si queréis repetir, perfecto, pero en principio son los mismos contenidos del del martes, ¿vale? Eh, si os quedáis, a mí me parece perfecto. Eh, ba eh bueno, gorko gaurko eh tarte gaia ba hori, ba eta zi eredu testuinguru erdi presentziakea, bai. Right? Eh, bueno, hasteko eh bai jakin nukela no la zaudeten. ¿Vale? No la gauden, pues eh, pasadichugon, y eh, ya de tabenandoren, eh, un poco cómo venimos, ¿no? Cómo estamos de, de ánimo en estos momentos, ¿vale? Para ello, eh, entrar por favor a menti.com, eh, entráis a www.menti.com, ¿sí? Y metéis ese código que veis en pantalla, 861680, ¿Vale? Vale, batzuk aizateia e, martxan, bai? Besteri gabe aukeratu, ze irudirekin e, sentitzen zaten oaintxe e, erosoen, bai? Konke imagen os sentiz mas representadas o representados? Eh? Bueno, pillenako gotxu bintzat. La mayoría con ganas. Bueno, no sé si hay más ganas o más indecisas o indecisos. ¿Alguna perezosa o perezoso también por ahí? Estamos en menti, ¿vale? menti.com y metéis ese código 861680 y eso, simplemente saber cómo, cómo estáis ahora mismo. No. Gutik oso, oso nekatuta baita. Vale, ba gogotxu jarri lasai edo bestela ez dauka targi. Alare 12h zalantza edo kezka meses chatetik, vale? Venga, jarraituko edo, vale? E, horren ondoren e, galdera hola, celebración mara. ¿Es posible eta zi en un contexto no presencial? Como lo veis? es está kit está aquí cúsico a es posible ya estáis respondiendo prácticamente todos los asistentes y todas las asistentes. Bueno, parece que lo tenemos claro, ¿eh? Y ahí ha uneko 60 Oita mairu esategu. 33 eztakit. Bueno, ona es, igual eh uneko amarro batek ez esko eh hori ematia, ez. ¿eh? Ni galdera aldera honi zum batimo ingo vagenio, si hacemos un zoom en esta pregunta. Y os pregunto a ver si es posible la propia formación profesional en un entorno no presencial, puro. ¿Qué me decís? Bai, es, está kit. Posible alda, lanbide ziketa? Testu inguru ez presenzial batetan, bai? Guztiz ez presenziala. Bueno, hace años que se ofertan determinados sitios online, ¿eh? Bai, bai, baino, ez posible eh, totalmente en no presencial, porque una cosa es que se oferten cursos eh, online y otra cosa es que esos cursos online incluso también tienen su parte eh, presencial. ¿Vai? A ver, se irichi daucasuten, es, yengo bate que se escuasateo, casi gineo, y irauli, es, está así posible zan en un 60% en un contexto no presencial, talambí si que está, no es posible a un 60% en no presencial. bueno, ba, e, nola baite em, ikusten deo, guk ere ulertzen deo, e, lanbide ziketa eta berak dituen ezagaren gatik, bai, eta gatik, e, eta hainbat elementuren gatik, e, e, entorno edo testu inguru ez presenzial batetan, ba, guztiz ez presenzialean, e, oso zaila dela. Bai, eta zentzu hortan, eta zibera ere, e, kontestu ez presenzial batetan, ere oso zaila da bai, la bidezik eta espada posible, edo gure iritziz, e, orokorrien posible espada, ba, berez, eta zi eredua aurre aramatea ere, ez da, ez da e, lan erreixa. bai, ez da lan errexa. E, orkezpenera voltatuko naiz, Eta, bueno, e, saio honek, e, hola, hola du izena, eh? zergatik testu inguru, erdi presentziala, edo, bueno, eta zi, eredua, Te estoy muy herdi, herdipresencia al batetanes, pero ¿por qué lo planteamos en un contexto de semipresencialidad? ¿Por qué esta sesión en este contexto de semipresencialidad? Bueno, eh, ulertende, urango y casturte, hasta aquí uno psico de un. ¿vale? Eh, te aseguro una, estoy bujalindo, te quito esperarte, vaya bueno, las cosas cambian muy rápidamente y en septiembre puede pasar cualquier cosa. En ese sentido, eh, sí que hacemos una reflexión y es, si iniciamos eh, el curso presencialmente, perfecto, estamos acostumbrados, lo tenemos dominado, digamos. Eh, parece que va a ser difícil volver desde un contexto totalmente eh, no presencial. Y cuando digo volver, no me refiero solo a septiembre, octubre, noviembre, pues bueno, ya hemos visto lo que ha pasado en este curso, en cualquier momento, pues eh, se pueden dar circunstancias o situaciones que nos obliguen. A, a, a cambiar de modalidad, ¿no? A salirnos del, del totalmente presencial. Eh, pero de lo malo o malo, puestos en lo peor, creemos que el, posiblemente ese contexto más, eh, eh, digamos, contrario a, a, nuestra, a nuestros intereses, en ese sentido, sería un contexto semipresencial. ¿Vale? Estuvo ahorri y usted, o la coichial eh, posible, Dani, ¿qué es? Ordún, el la copla e, egin izan dugu, la, ba, planteamendu igual e, e, errealistago e, baten ikuspegiti, vale? erdi presentzialtasunaren e, ikuspegi, ikuspegi hortatik. Orduan, horrek esan nahi du ikasturtean erdi presentzialki e, funtzionatuko dugunik? Ez. Honek esan nahi du, edozein, momentutan gertatu daitekela. Azkeneko hilabetea gertatu dena, eta kontestu hortarako prestatuta egon nahi dugu. Bai? Al desarracolana, aquí tenemos un arquetasquío. Mira, ahora la dama guauurrena tuta, etagero, eh, eh, arazo, izango dira, baño, izango ditugu, arazo y zango dirá, baño de restas una arquetasquío y zango y tugo, arazo y ¿vale? Por este es el porqué de, de esta sesión de, de taxi en un contexto semipresencial, ¿vale? Y todo esto viene un poco, el marcado en, en una propuesta o en una intención de de digitalización, ¿no? llevamos años escuchando sobre la digitalización de los centros, del propio sistema, etc. con lo que ha pasado estos estos tres meses, pues hemos visto que hay muchas cosas que son posibles, hay otras muchas que bueno, pues nos han supuesto un problema y habrá que ver cómo se soluciona, pero otras muchas son posibles. ¿no? Y desde ese punto de vista, eh, bajo esa estrategia de digitalización, a nosotros en este momento nos compete la labor de la digitalización del del aprendizaje, ¿vale? Entonces, eh estamos en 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 ese contexto. Eh, en batebat pantaila partekatzen ari da, non baiten? Segundutxo bat. Vale, markatu, eh. Orion, hori da guri dagoki naguna, eh? Ikaskuntza prozesuaren digitalizazioa eta saio hau ho, hortan kokatzen dugu, ¿vale? Eh, no es porque sí, no es porque nos apetezca, no es porque... ¿Vale? Eh, eskatuko nizueke berriz eh, salto eh, mentira, bai? Eta mentin, beste galderatxo bat eh, daukazute hor, bai? Itziten egia, testu erdi presentzialaren inguruan, bai? Erdi presentzialtasunaz. Zeintzu dira zuen ustez, gako eh, nagusiak. Hai, erdi presentzialtasunaren gako nagusi hoie. Berriz ere, sartu menti.com eta hor daukazuen kode hortan, laro gehi eta zei, ama zei, laro gei, eta idatzi mesedez, e, zeintzuk iruditzen zaizkizuen e, gako nagusiak erdi presentzialtasunari begira. Vale? Los principales elementos e, asociados a la semipresencialidad entrando en menti.com con ese código 8616 80. Bueno, ahora sí, bilateral, ¿eh? conceptu concepto vasco es organización, innovación, programación, teoría-práctica, gustar colaboración, flexibilidad, nuevas tecnologías IKTA catega con tal de la na, motivación, intereses pena. koordinazioa hortxe, Bator, komunikazioa, digitalizazioa bera, Google, ikuste dortik, aktituz, konektibitatea, baita ere, importantea, planifikazio, rol docente, eldutasuna, gertutasuna, bueno, hori ikuste egin bate e, elementu, ez? Ardura, ardura ikusten un hortik, gestion, eh, teknologia, digitalizazioan, bueno, pues, eh, gutxi gora bera, eh, guk ere horrela ulertze ditugu, ez? Antolakuntza agertzen da hitz potolo bezala, erdi-erdian, eta pixka saio honek eh, horra biratzen du, ez? E, eh, e, eh, irakasle taldeen antolakuntza erreste aldera, bale? Estas sesiones o lo que pretende es un poco abordar ese elemento de, de organización, ¿no? Eh, en cuanto a, a qué, sobre qué elementos deberían, eh, o tenemos que reflexionar como equipo docente para poder abordar y para poder eh, planificar una situación o, un, eh, o, o, digamos, replanificar o planificar ese contexto semipresencial, ¿vale? O son no. Eh, Volta tu con ¿por es penera? Pozgarria da ikustea nolabait baita, teratzen egakoak bere garrantzia izatia, bai, izatia oso oso kokatuta, gora, ardura, jarraipena, formakuntza, berrikuntza, antolakuntza, talde lana ere oso handiz, bueno, bos dira, benetan importanteak iruditzen zizkigun elementu horiek, bale? E, gure ikuspegitik, bueno, elementu hauek kokatuko ditugu, bai? E, no se sé si es una escalera, Sí es una pirámide, pero sí tenemos claro que principalmente tenemos un soporte importantísimo eh, que tiene que soportar todo esto, y es el trabajo del equipo docente. ¿vale? Sin ese trabajo del equipo docente, sin esa comunicación, sin esa coordinación, difícilmente eh, podríamos abordar todo lo demás. ¿no? Pero realmente lo, la pata importante viene en ese diseño pedagógico, ¿vale? De, en repensar. en cómo queremos que nuestros alumnos aprendan y alumnas aprendan, ¿vale? Zentratzen eh, malima irakasle taldearen lan antolakuntza, eh, elementu e horretan, eh, bueno, hor pues ikusi ezakeu e, batetik. Eh, eratorria, iru hilabete hauetatik, hainbat elementu garrantzi hartu dutela, bai? Eh, hablamos ahí de flexibilidad y flexibilidad está bien, Pero es verdad también que hablando estos meses con muchos de vosotros y muchas de vosotras, eh, pues somos conscientes de que tanto en el trabajo del equipo docente como en la comunicación con los alumnos, ¿sí? Pues hay una sobrecarga también de, de trabajo en ese sentido. A cualquier hora, cualquier día, eh, e-mails intempestivos, eh, WhatsApps, ¿sí? Entonces, en ese sentido, estos entornos no presenciales o semipresenciales eh, son muy dados a ese tipo de eh, no voy a decir anarquía, sí, pero, pero sí, eh, eh, digamos flexibilidad, que bueno, que en algunos casos eh, puede ser mal entendida, ¿vale? Orden. Centroartan e importante a ilustrar elementu Elemento concreto bajo con tutanartea, ¿vale? Azteco. Eh, eh, hablando con algunas de vosotras eh, decíais, ¿no? Muchos, en muchos casos, eh, el, mucha información se traslada en momentos no formales o informales, ¿vale? Eh, en el café. En el café cuántas cosas compartimos eh, qué pasa en este tipo de entornos que no no hay café generalmente no hay café y si nos reunimos son para objetivos concretos eh, y eh, trabajos concretos y perdemos digamos la, la, ese momento informal en el que podemos hablar de lo que sea ¿no? y salen conversaciones diferentes y nos permiten abordar los problemas desde otra desde otra eh, óptica vale entonces Sergati eh, planifica tú café digital en Orduba te divides bai? Irakaz talde bezala, pues, ez dakit egunero izan behar duen. Baina alduenak, pues, ordu hontatik ordu ontara, konektatzea kafe bat hartzeko. Zikera ordena aurrean baldin bada ere. Edo bat, batzuk ikastetxan daudelako, eta bestiak etxetik lanean nahi dialako. Bai? Baina guazen, e, momentu ez formal horiek ere bilatzera. Bai? Aukera daukagu hortarako. E, momentu formalak, irakasle taldian, e, zehaztu, bai? E, koordinazio bilerak, ordutegi bat, bai? Denborarekin gainera e, egutegi bat saiatu zehazten. Ez gaite zen juna asalto emata. Jute mali magea. Kasik astetik astera e, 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 egunetik egunera, ba koordinazioa eta komunikazio hori asko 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 komplikatzen da, bai? Ordun, haseratik aurre ikusi baldin egun e, hauetan saiatuko gera biltzen. Ordu konkretu hontan. Bueno, horrek e, errestuko luke, bai? E, bestetik, bakoitzaren lanerako ordutegia. sí que cada uno conozcamos eh, pues bueno eh, los horarios o la forma incluso de trabajar de, del compañero y la compañera del, del equipo docente no saber y entender que si yo le mando un WhatsApp a las 7 de la tarde pues quizá no tengo por qué esperar una respuesta ese mismo día sí y puedo esperarla a las 8 de la mañana del día siguiente ¿vale? pero bueno acordar digamos eh, un horario en el que podemos comunicarnos o incluso pues si acordamos comunicarnos en cualquier horario, entender que no tenemos por qué responder a todo inmediatamente cuando la otra persona lo necesita. ¿Vale? Bai? Orduan, zentzu hortan, horrelako e, gauza gitzegitea eta e, planteatzea e, interesgarria e, iruditzen zaigu. ¿Vale? Bai? Eta gero, ikasleei begira, ba, pixkat e, antzeko, ez? E, ikaslearekin gertatu daki guke, larun batean idaztea, igandean idaztea, gau ez idaztea, bueno, pues planteatu aiteke, Atcio ordute sí, como un horario de atención al, al alumnado. Eh, hay muchas herramientas pero por ejemplo el propio calendar de Google te ofrece eh, la posibilidad de definir ciertas franjas sí, en las que bueno pues desde fuera alguien puede ocupar esa franja para eh, estar contigo reunido o lo que fuera. Va Or o relaco tres a que era hay y a que egun ontatik egun ontara ordutegi ontan, bai? Bueno, pues ekidin ditazke bestelako eh, momentu ez antolatu e, eh, oie, vale? eh, beste alde batetik, eh, ikasle taldearen eh, irakasle taldearen aktibazia. E, eh, egiten dugun hausnarketa, e, eh, bizitu dugun iru labetea buena da, e, eh, hemos vivido de los réditos del principio del curso. Eh, todos sabéis, sobre todo en los centros públicos, hay mucha rotación de personal y en septiembre hay muchos equipos docentes que saltan por los aires y hay que conformarlos de nuevo. ¿sí? Eh, entonces, creemos que es importante que ese inicio de curso eh, lo tomemos también con la, la intención o el objetivo de generar lo más rápido posible esos, esos lazos, ¿sí? esa vinculación. Entre los profesores y profesoras de ese equipo. ¿sí? Porque no sabemos en qué momento pueda pasar que nos manden a todos a casa. Y si nos mandan a todos a casa sin estar esos vínculos generados, ¿sí? y haber hablado estos temas anteriormente sobre la organización del propio equipo, pues va a dificultar luego. ¿sí? Porque luego vamos a tener que, que poner la cabeza en ello cuando tendríamos que tener la cabeza quizá en otro sitio. ¿Vale? Orden, Aprovecha tú, pues dinámicas para generar confianza, eh, conocerse unos a otros, eh, generar vínculo, ¿vale? Creemos que es importante. Va a, ser, va a pasar lo mismo, la idea es la misma con los alumnos de primero. Eh, ahora mismo los alumnos han podido eh, finalizar en muchos casos y, y llevar eh, o materializar eh, todo en trabajo en equipo porque ya se conocían, porque ya venían trabajando, ¿sí? Pero se puede dar la situación que a inicio de curso del año que viene del curso que viene, Marcato, pues no estemos en esas condiciones. Entonces, si ya por sí el trabajo en equipo no es sencillo, eh, cuando no existe la vinculación entre los alumnos o entre los equipos docentes, pues todavía se complica mucho más. ¿Vale? Por un, esos elementos. El taguero no la le al ánimo de hoy. ¿Vale? Batiste el documento a que tarako, eh, LAN es párruba, Google, ECO, 3Nadian, eh, Microsoft en 3Nadian, 3Nadian Libre adián, ex Cloud ExplodBecela. Berdintzaigu, Baina eruditzen zaigu, irakasle talde bezala, eukibar dezuela, eukibar dutela, nolabait, antolatzeko e, inguru bat. Bai? Eta aldara bakarra. Bai? Komunikazioari begira. Bueno, horre, LMS-aren gaia, el Learning Management System, el Moodle, el Classroom, Es un apartado aparte, ¿vale? Lo, lo, lo comentaré después. Pero sí acordar eh, cómo nos vamos a comunicar entre los, los profesores y profesoras. Y también cómo nos vamos a comunicar con los alumnos. ¿vale? Es importante que como equipo docente eh, intentemos estandarizar el uso de X herramientas. ¿sí? Y cuando digo X herramientas, eh, hablo de herramientas de videoconferencia, puedo hablar de herramientas más de eh, mensajería instantánea. Pues si vamos a hablar por WhatsApp, vamos a hablar por WhatsApp. Pero no andemos unos por WhatsApp, otros por mail. Bueno, puede haber momentos que sí, pero para que no se pierda la información, no se desperdique esa información, pues bueno, si, si acordamos ciertos eh, aspectos, pues, pues bueno, eso va a facilitar el, el funcionamiento. ¿Vale? Y Casle Verdiña, Sini tu Werotu. Irakasle y e, Google Meets bitartez edo Hangouts bitartez eta beste batzuk e, Microsoften tresnen bitartez o Hitchin bitartez edo bai, zikloko ikasle bat aldala erraminta berdina gerabili ditzala, irakasle e, e, guztiekin, bale? Espezifikoak ez dienak, obviamente, bai? Baina komunikaziorako antolaketarako aldala ba, kontestu berdina sortu behar diogu. Horrek errestuko du beraien e, jarduna gero e, kontestu semipresentzial e, hauetan. Etadero, pues sorry, en materia las coda eh, eh, sobre herramientas de comunicación, eh, videoconferencias, LMS, hay un montón de material y no hace falta andar creando manuales, tutoriales. Lo que sí es interesante es igual identificar unos materiales buenos y poner a disposición tanto del equipo docente como de los alumnos ¿sí? y alumnas. Y en ese sentido, pues eso es un poco una de las orientaciones. ¿vale? Bestiada en etiqueta arauena. de Doña Riz con etiqueta Araúa, comunicación, protocolo, Ana, no eso te me la dicho. bai? Baina ulertzen dugu online eh, lan egiteak ere eskatzen duela ba, portaera bat nola baita Bai? Generar una serie de normas de cómo nos vamos a comportar en este tipo de, de herramientas. ¿no? Pues, eh, yo comentando en casa incluso, pues, alumnos que se han conectado sin camiseta. Ha días estupendos, me conecto a la videoconferencia sin camiseta. Bueno, pues sin camiseta no saldría a la calle, sin camiseta no iría al centro. Bueno, pues hay aspectos que hay que, que, hay que cuidar. ¿eh? Eta zentu hortan, eh, ukagu, eta zuen eskura eh, jarriko de gure bai, ba, pixkat, eh, ba, eh oinarrizko arau batzuk. Vale? Pues orokorrak, normas básicas de comportamiento en la red, Eh, normas eh, digamos de comunicación general entre profesorado y alumnado y unas normas básicas de comportamiento para videollamadas. podéis quitar añadir lo que queréis incluso pues bueno hacer lo mismo para otras herramientas que estéis eh, utilizando. vale bueno ya tuve a pizca terre resten suenzaco oñarisco proposa en más, vale? Eh, Oro, comunicación protocolo an, grabación A, Etabar, pues eh, se ha a VCLA, eh, y, yes, eh, y cuando os habéis apuntado ya ponía claramente que se iba a grabar. Eh, bueno, en, en el anuncio cuando habéis entrado también, en las eh, barras, en, las, en los avisos, ponía, se va a grabar. Bueno, ese tipo de elementos a día de hoy cada vez tienen más importancia, ¿vale? Para luego no tener problemas eh, de ningún tipo. Entonces, esas cosas tenéis que tener definidas. Como centro a poder ser, pero si el centro, a nivel de centro, no lo ha hecho, pues a nivel de equipo docente. ¿Vale? <coughs> LMS, plataformas LMS. Eh, decía, pues si a alguien no le suena el, el concepto LMS, el Moodle, el Classroom de, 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 de utilización en, en los centros. Bueno, y y y de la y Castellak era aquí y Bat. ¿Vale? Creemos que es el centro el que tiene que eh, optar por unas soluciones u otras. ¿vale? Lo ideal sería que todos los alumnos del centro utilizase, utilizasen la misma plataforma. ¿vale? Eh, sabemos que hay muchos centros que tienen la decisión tomada y ya está. Pero también sabemos que hay otros muchos que o no tienen la decisión tomada o manteniendo la tomada dan libertad a los docentes para utilizar otro tipo de plataformas. Que no lo, tampoco lo vemos mal. Eh, lo, lo que sí creemos importante, igual que con las herramientas de comunicación y colaboración, es el aspecto de eh, que un alumno de un ciclo, una alumna de un ciclo, se tenga que enfrentar, digamos, a la utilización de un LMS. No podemos volverles locos y locas unos con Moodle y otros con Classroom, ¿vale? Como equipo docente de ciclo, vamos a responder con una plataforma y vamos a organizarnos en una plataforma, ¿sí?, si es que el centro no tiene ya la decisión tomada, y todos vamos por ahí, vale? Baina aldala ikasle bat, LMS bat, vale? Horrek errestuko izuez zuei, eta baita ikaslei eh, prozedurai, enbe de estar centrados en resolver problemas de uso de la plataforma, vamos a poder estar centrados en lo que importa. Dala, ur ikasle nik askuntza, vale? Eh, <coughs> Berdin, hale, nahi batzen oina, eh, mudelen inguruan milaka tutorial, klasumen erabilean inguruan, bideoak asko daude. aukeratu pare bat interesgarria, politia, eta nun jarri. Bai? Ikasleak eskura izan dezan, irakasleak ere eskura izan dezazuen. Bale? Tartara, arazore ma balima okazue, pues bilatu. Bai? E asko igual izango zue, ja, ikaste txana referente bat, plataforma hauekin. El responsable o la responsable de Moodle, de Classroom, que os puede echar una mano. Interesgarria da, olako figurak ere existitzea ikastetxean ez badago, ba, irakasle talde bezala, bueno, ba, izan da dia persona bat, ba, pixka gartzen duena tartetxo bat, eta biratu dezala, ba, oinarrizko erabilera, e, klasumen oinarrizko erabilera, zein dan, eta bueno, pues, besteok e, zalantzak baldi maitugu, ba, horrekin e, komunikatzea. Vale? Hori izango litzake oinarri guztia. Bai, hori gabe, antolakuntza hori gabe, eta horra arteatzen zan, antolaketa. Osa, antolaketa hori gabe, E, oso zaila da, e, olako e, ikaskuntza testu inguru bat, e, ondo aurrera eramatea. Vale? Indegu, e, indegu e, azkeneko iru hilabete eta guztia gabe, indegu erantzun dugu, situazioen de, de primera erantzun dugu, e? baino baina egia da, online e, ikaskuntza edo e, ikaskuntza erdi presentziala, ez da lau arte egin dugun hori. Bai? Hau izan da, emergentziazko ikaskuntza, kontestu emergentziazko batetan ematen dan ikaskuntza, irakaskuntza prozesu bat. Bai? Baina ondo egin egin baldin badugu, bestelako hausnarketa batzuk egin bera ditugu. Ez? Ta horrekin sartzen geha, ba, diseinu pedagogikoa deitu diogun horren inguruko hausnarketan. E, ez. Hor, e, izkinatxoan ikustezu, ez? helburuak egokitu, hor beran e, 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 importantea da, ba, nola ditu arte, gure ikaskuntza proposamena, El buru bachuequi kodala, ¿vale? Sobre unos resultados de aprendizaje. Buscamos esos resultados de aprendizaje. Y no es lo mismo la estrategia que vamos a llevar para desarrollar esos resultados de aprendizaje en un contexto presencial, que en un contexto no presencial, que en un contexto semipresencial. ¿Veis? centro hortal vaya a usar tu bar de gula a estrategiar en ningún ¿Cómo voy a ayudar yo a mis alumnas y a mis alumnos a llegar a esos resultados de aprendizaje? Como los voy a guiar. Bai? Orden, le nego izango litzake, ba pixkat hori, ez? ulertzea eh oraingo egitekoerak aldatu berditugula. Eh, neurribaitean izan daiteke soluzio bat. Eh, ikasle batzuk etxean baldin maitugu ta beste batzuk ikasgelan eh clase online ematea. Izan daiteke soluzioa, bat, baina ez da soluzioa bere neurrian. Bai? Izan daiteke erabilpen o Narga ribat con Testu Batetal, Erdi Presencial Tasuna de vale, La ¿Vale? La no es simplemente emitir la clase que estoy dando presencialmente. ¿Vale? Requiere de, de pensar una estrategia de contenidos que ahora veremos, síncronos, no síncronos, momentos síncronos, momentos no síncronos. ¿Vale? Eh, <coughs> Encima del burla que hago aquí tu Momentos síncronos, momentos no síncronos. ¿Qué quiere decir síncronos, no síncronos? Pues bueno, pues esto es un momento síncrono, ¿vale? Estamos interactuando de manera síncrona. Yo podía haber decidido grabar este vídeo, enviaros y ya. Y lo, lo ofrezco, digamos, como un contenido asíncrono, ¿sí? Pero pierdo la interacción, ¿vale? Si yo planteo que al final de esta sesión de mi chapa bueno, pues vamos a tener un rato en el que podáis preguntar y resolver ciertas cuestiones. Tiene que ser síncrono. ¿Vale? Podemos plantearlo mediante un foro, etcétera, que, que sea síncrono, pero quería hacerlo así. ¿Vale? Marcato. <coughs> eh, entonces, hay que pensar esas, esas diferenciaciones. ¿Vale? Eh, ¿Qué sería un, una, un momento presencial en, en, en el centro, en clase? Un momento síncrono presencial físico. ¿Vale? Y sobre esos momentos tendremos que reflexionar, nos tendremos que hacer unas preguntas. ¿Vale? ¿Para qué esos momentos y por qué esos momentos de presencialidad en el centro? ¿Vale? Si estamos en un contexto de semipresencialidad, va a haber ratos en los que los alumnos estén en el centro, ratos que tengan que estar en casa. ¿Vale? ¿Cómo gestionamos unos ratos y cómo gestionamos los otros ratos? Eh, ¿Cuándo voy a requerir que esos alumnos estén presencialmente en el centro? Bueno, profesor Hartend, ¿no es? Cuando. Eh, sí o sí necesite una relación bien entendida física por ejemplo con una máquina para conseguir el resultado de aprendizaje ¿Sí? si yo tengo que eh, llegar al manejo del, del torno de la fresa difícilmente lo voy a poder hacer en casa y menos con los simuladores que tenemos eh, a disposición ahora mismo vale entonces eh, sí que hay resultados de aprendizaje asociados a habilidades que en muchos casos no se pueden dar fuera del centro entonces, esos momentos de presencialidad síncrona en el centro tienen que ir muy asociados a esos elementos. ¿Vale? Otra pregunta que, que podríamos relacionarla, pues si ese momento o si ese resultado de aprendizaje requiere de interacción entre las personas. ¿Sí? Puede ser máquina, pueden ser personas. O si requiere del mantenimiento de una rutina que en ese, en ese caso solo podemos mantenerla o podemos generarla eh, estando en el centro eh, físicamente. ¿Vale? Ordón. Espacio en asunto. ¿eh? Vamos a tener que buscar el equilibrio en la utilización de los espacios. Va a haber talleres que quizá pues no podamos meter a 20 personas, a 15 personas, si tengamos que meter 7. Entonces, sí, podemos pensar muy bien en los resultados de aprendizaje y cuándo queremos que vengan nuestros alumnos, pero es verdad que unos igual tienen que venir una semana y los otros la siguiente. Y en ese rato, en ese impasse, eh, unos tienen que seguir haciendo cosas y los otros tendrán que seguir haciendo cosas. Entonces, eh, todo eso hay que pensarlo, ¿vale? ¿Y para qué voy a querer esa presencialidad? Eh? Eh, Suelanean, Irakas Lelanean, Gurelanean, eh, eh, presente alta su unean, observate ¿vale? Observamos comportamientos, observamos actitudes, observamos muchos elementos en nuestros alumnos que lo vamos a perder en este tipo de contextos. ¿vale? Orduni, que has y tu ditugunean, <laughs> es el momento de, de, de aprovechar ez? para esa observación, cómo se mueven, cómo se manejan, cómo hablan, cómo se eh, interactúan en los equipos. ¿Vale? Bai? Eta zentzu hortan ere bai, importantea, pues el carrizketa momentu Eh, e, olako kontestuetan, eta tera da, zuek jarritako itzoitan, akompañamendua, bai, eh, haundia behar du izan. Laguntza haundia beharko dute ikasle, bai, hildua ez galtzeko, emaitzetara iristeko, ordun, e, zentzu hortan elkarrizketa asko egin ditzazkegu horrelako tresnen bitartez, teknologia kalbidetzen digu banakako elkarrizketa feedbackak eta bera eukitzea, baina gila da ba, presentzialtasun fizikoak beste zerbait daukala, ez? Orduan, ikaste txan ditugunean ere horretarako aproitzatu behar da, bale? Badakigu ba, horrelako kontestuetan irakasle arteko talde lanak konplexua dela. Ba, ikasleena zer esanik ez, ez? E, e, zaila da oso, e, ikasleak ere, taldelanean era nahiko dinamikoan eta ondo aritzea horrelako kontestuetan, ez? Non, <coughs> non e, azkenian ez ditugun aurrean, eta bos, ematen dira nor gatazkak eta elementu batzuk, ba, gure eskutatik kasik alden duiten dianak, ez? Orduan, e, batetik, importantea da lehenoa ipatu dudana. E, batez ere lehenengo bainako ikasleak, etoriko zaizkigu, berria dira, ez dira elkarre zagutzen, Y no sabemos si el 15 de septiembre nada más empezar o el Dayit. 10 de diciembre los van a mandar a casa o nos van a mandar a todos a casa. Da 15 días, pa 15 días. ¿Bai? Ez dakigu nola izangoan. Edo erdiak bialiko dituzten edo ez dakigu. Vale, orduan importantea da zera hortan irakaslekin bezala el kare hori sustatzeko planteamenduak egitea. <coughs> ¿Bai? Erdi mailan, bere garaian aipatzen zaen, pues ubikazio erronka bat, elkar ezagutzeko erronka bat, pues horrelako e, e erronkatxoak bai, e, planteatzea interesgarria izan daiteke. Vale? E, lan kolaboratibo gidatu aipatzen dugu, ez? esaten genuen laguntza beharko dute. Baude tresnak, ba, zun bera, adibidez, aukera ematen digu, pues orain gauden egun berrogeita ez dakitzen, ba, persona hauek, taldetan banatu, pum, eta gelak antolatzeko bai, gela kantolatu ditzazkegu momentu enten, da amarnaka jarri, posnaka jarri, binaka jarri, bai, eta irakasle lebezela, bueno, pues jun naiteke, momentu sinkrono digitaloitan, gelaz gela, behiratzen taldeak nola ari diren moldatzen, bai, utilizar este tipo de herramientas. Eh, el martes comentaba, justo el lunes había visto que Google también estaba actualizando su Meets, Y una de las actualizaciones más potentes es la generación de aulas o de, de equipos dentro de, de la herramienta, ¿vale? Se va a poder eh, hacer, eh, como diríamos en informática, un split pop de, del grupo completo y eh, generar un montón de pequeñas salas, sí, pequeños espacios donde los alumnos puedan estar trabajando en equipo. Pues que esos momentos se den sincronamente y podamos ir como docentes pasando de unos equipos a otros para ver cómo está funcionando, sí puede ser interesante, ¿vale? No es simplemente daros la tarea y ya ah, buscaros la vida, coordinaros y hacer, ¿vale? Importante a que la intervención aéreo eh, mantencia, ¿vale? Que la en tu los este elemento importante had, eh, arranca la digital, ¿vale? O el, eh, la brecha digital, que se dice, ¿vale? Ahora ya el gobierno de Madrid ha anunciado que va a llegar un montón de cacharrería a los centros, bueno, un montón de dinero, hori e, ondo dago, bai, neurri baten behar da, e, ikusi ez zuen, eh? bete betan, behar rasko egon da, eta, eta horre, horre egon behar du horrek. Baina egia da ere, horrek bere horretan ez dula ezer ez konpontzen. Bai, atzetik, beharkoa, bai ikasle entre bakuntza, bai irakasle entre bakuntza. Orduan, lehenengo momentu oitan, ikastetxera etortzen teizkigunean, bai igual, interesgarria litzake, bakoitza gailua baldima dauka, gailu hori prestatzea ikasturte osorako. Ez dakit zer software espezifiko instalatu behar duela. Ez dakit zer elementu instalatu behar duela. Ez dakit zer aplikazio instalatu behar duela. Bueno, ba, guazen nolabait em, berdintzera e, ikasle horiek, bintza baldintza aldan baldintza teknologikotan. Bai? Lehenengo astean iten baldin badu, lehenengo astean. Bigarren astean iten badu, bigarren astean. Baina hortik aurrera, ez daite zela nola bait, bakarrik sentitu etxean, etxera bidali baldin baitugu, Eta ala, E, a ber, bai daukasun ondoan lagunduko izuna, ez da konfiguratzen edo ez da instalatzen, ez? Orduan, gure asmoa da, e, teknika bertatik ere, e, pixka gaitasun digitalekin lanean egian talde diseinatzea horrelako erronkatxo teknologiko bat, aukera mango ba, nolait, e, ikasleen oinarri teknologiko hori, galdioi begirakoa, ba, berdintzen sikera, vale? Edo bintzat, gerturatzen. Eta gero, e, eh, irugarren hanka, ez? Eh, eta hanka nik uste e, eh, potolonetariko bat, ez? Eh, eta betiko gure korapiloa, ez? Eh, Eba lazi ba. Eta balazia ulertuta eh, bere osotasunean, eh? ba, aipatzen duen lehen bai, olako testu inguru ez presenzialetan, edo erdi presenzialetan, eh, importantea da eh, laguntza hori, ez? Eh, tutoretza hori ikaslearekin. E, eta horre eh, lan handia izango dugu. Por guía de aire es eh, indudable a evidencia en ver plantas teoría guíno bañarte y un las evidencias vamos a tener que replantearnos vale, ya no las vamos a poder recoger como lo hacíamos antes en lo presencial, ahora vamos a tener que generar otra batería de evidencias y esa batería de evidencias nosotros proponemos que se base sobre todo no en evidenciar la realización de tareas, ¿sí? Sino en el hecho del aprendizaje, si se ha dado o no el aprendizaje. Puede ser importante si ha hecho este trabajo, ha entregado este trabajo, etcétera, si eso evidencia el aprendizaje. ¿vale? Pero no nos volvamos locos y locas intentando evidenciar un montón de cosas desde el punto de vista del control, de si ha asistido, si ha hecho tal hora. ¿vale? Y vayamos un poco más en, en, en dirección del aprendizaje. Y para ello, eh, hay, no, no sabría decir si muchas herramientas o más bien pocas. Bai, pero el feedback, la conversación eh con con los alumnos es una de las más importantes, ¿vale? Bai? Oraite garrantzitsuak izan eh hemen itendu ez dago nola izan, eh, bere pisua indartu nola bai. Eh. eh teknologia gaukera elkarrizketak eh, izateko, komunikatzeko eta ikasle guztiekin banan banan eta importantea da eh laguntza hori hor somatzea. Eta ez bakarri laguntza, eta guk ere, ba norai, beraien progresua, beraien evoluzioa ere, ba, nolaite, jasotzeko erabiltzea, ez? Eta galdera klabe hori, e, ze behar duzu, oke necesitas, e, tiene que ser una de las guías en, en este tipo de, de contextos. Eta hortan laguntzeko, ba, horra ipatzen dugu, ez dira herramienta berriak, ez? Baina portafolioa, e, ikaskuntzarako egunerokoa, diario reflexibo, horrelako elementuek, non eskatzen diegun, nola bait, bai, beregin ikaskuntzaren inguruko, e, osnarketa ausnarketa hori egitea, Hor, eh ehongoa eh nolabait eh e, muina, ez? Orduan, honek pixo handi hartzen du horrelako e, kontestuetan, bale? Badaki ez tala erresa, eh? E, eta errezetak ere eskatzen bali meizkia zue, pff, saiatuko gara berriz ere urrengo ikasturtean e, lantxoak e, proposatzen, baina negia da, dala gai e, e bat, baina ulertu behar dugu horrelako kontestuetan non ikasleak urrundu itentzaizkigun, neurri baten, bai? Eh, importanteada o rebote en Jaraitia. ¿Vale? Eh, esto nos llevaría a la generación o a la planificación de esa generación de contenidos. ¿Vale? Contenidos que pueden ser tanto síncronos como asíncronos. ¿Vale? Supongo que son conceptos que estáis ya un poco aburridos y aburridas de escuchar. Bueno, ese concepto de sincronía es esto. Esto que se consume, digamos, según se está creando. ¿Vale? Una llamada de teléfono es un elemento síncrono. Eh, un audio de WhatsApp es un contenido asíncrono, ¿vale? Yo lo envío y la otra persona la consume cuando quiera, cuando pueda, ¿vale? He generado el contenido de audio y lo he puesto a su disposición y luego la otra persona verá cuando lo escucha y cuando interactúa con ese contenido o no interactúa con ese contenido, ¿vale? En este caso, síncronos. Las clases físicas presenciales son contenidos eh, síncronos, ¿vale? Tal vez no se un mes la? pues pues eso, momentos para interactuar, para observar, importante, ¿vale? Eh, videoconferencias. Bueno, está ahí ya, experto, tal vez, videoconferencia guitías, ¿vale? Eh, como, como organizadores o como consumidoras. Pero videoconferencias, habréis hecho unas cuantas estos tres últimos eh, meses. Pues bueno, el uso de la videoconferencia. eh como contenido o momento síncrono es eh, interesante, ¿vale? Pero hor elementu batzuk, es. Eh talde lanekoa asko erresten du. Bai? Ta irakasleetan fokua jartzen baldi ma dago importancia da horrelako eh, er, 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 tresnak erabiltzen jakitia. Baino egia da ere, leno aipatzen unen bezala, ba Zoomek adibidez, eskaintzen duen aukerarekin gelatxoak antolatzeana, os bueno, eh, irakasleak ez dura zertan beti egon bear eh oitu behar ditugu ikasleak, behar dutenean, talde lana horrelako elementuetan eman Bai? Que se, eh, sean autónomos en ese sentido, sepan gestionar sus videoconferencias, sus, sus encuentros, etc. Vale? Son adecuadas para conversación, bai? ba, feedback ari begira jartzen baldin magea, bai taldekoa, bai banakakoa, aukera asko ematen digu, errestu egiten digu, bai? jendearekin harremanetan eh, egotea, e para los momentos que requieren interacción, comunicación, oa no entxezan deguna, Eh, a veces merece la pena grabarlas, ¿vale? Bai? Por lo que sea, baina beti abixatu behar da, beti horrekin kontuz e, euki behar da, e, como evidencia, adibidez, ez dakit, ikasleen e, e, aurkezpen bat, adibidez. Ikasle talde e, batetan, erronka baten aurkezpena. Pues, igual, interesgarria da grabatzia, ba, evidentzia bezala erabiltzeko gero guk, eta bai beraiei, adibidez, feedbacka emateko. Bueno, pues, horrelako gauzak ere, interesgarria dira, beti, e, kontu handia izan da, e, aipatu dituan elementutxo e, oiekin, vale? Edo, be, gero, ba, eskaintzeko, bi bai saioa, edo bai aste hartekoa bitako bat, bozu, gero online jarriko itxugu, eta bose, gaur ikusi ez du aukeran hor txeongoa, vale? e, son importante las sesiones en equipos pequeños, hori aipatu dugu, E, interesgarria edo importantea, el ofrecer con antelación necesaria eh, una agenda con la programación de estos momentos síncronos. Izan eh, clase A, edo izan videoconferencia, interés garreado, importantea da, ikasleari zerbait egituratuta tuta planteatzia. Bai, azte mal dimea agunetik eguneako bideokonferentziak eskatzen eta planifikatzen, erotu ingoitugu. Bai, orduan, aukera baldi dimea okago, pon, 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 apiskat planifikazio txobat, eskaintzeko eh, ikasleari asko erreztuko diogu eh, hori guztia en etiqueta aragua, que no hay patuduana, ¿eh? Zeta, pues bueno, pues es interesante recordarlas al inicio de la bioconferencia. Bueno, pues esan beguna, ¿eh? Mikroa eh, itzaltzeana talde ondita maldiga magaude, txatetik eh, bideratzea, bueno, pues kamara piztuta doitzalita, pues depende ze saio mota dan, pues bueno, eh, eskatu ezak egu edo ez, bueno, pues horrelako elementuak eh, kontutan hartzea, ez. Eh, bueno, ez dula zertan beti izan behar eh, nolabait e, bait izan daiteke webinar formatua, oz, e, olako saio bat, non komunikatzaile bat dagoen, eta txataren bitartez, badago interakzioa, baina nolabait bait flujo kasik e, bide bakarrekoa ez, e, lantzen zen dugun. Ez? Eta tresnak, ja, seguruna, ni baino gehiago zerrendatzeko gait, gaitasuna dukazu egon ezkeo. Bai? una herramienta libre que permite hacer la propia instalación de del servidor de videoconferencias incluso en los centros, integrarlo con Moodle, bueno, pues da muchas eh, opciones y muchas eh, eh, oportunidades. Eh, BigBlueButton, otra, otra opción de código abierto, libre también, que se puede instalar en los propios centros y muy orientada a, a dar clases, ¿vale? Permite lanzar preguntas, interactuar, eh, en vez de estar utilizando, pues como Menti, ¿no? El software de terceros, dentro del propio BigBlueButton, nos permite eh, unos pequeños ejercicios y elementos, ¿no? Politia, politia da, eta interes, e, Google Meet, pues, e, orta igual gehienak oituta, ba, Google entorno horrek eskintzen dugun e, e, tresna, errex integratzen dana, beste guztiarekin, Classroomarekin, e, Agendarekin, e, Teams, e, Microsoften tresnare bai, orain ja pizkanaka pixkanaka ere modan e, jartzen ari dana, eta gero Zoom, pues, e, hori ba, izan ditu hori zurren batzuk, segurtasuran inguruan eta bar, pila jarri ditu azkeneko hiru hilabetean eta, betan. eta bueno, pues, tresna interesgarria, garria, eh, tiene su parte de eh, gratuidad, digamos, y luego ya hay que pagar licencia si quieres para grandes volúmenes, etc. etc. Eh, tiene un pago por, por licencia. Pero como veis hay alternativas libres, eh, alternativas gratuitas, eh, bueno, eso ya es en función, como decía antes de decisiones del centro y como mucho, en, la, en el peor de los casos, decisiones de equipo docente ¿vale? orientada a, a los alumnos de un ciclo manuales, videotutoriales, etcétera hay un montón por ahí, yo creo que también en breve eh, puede haber algo de formación en algunas de las herramientas eh, ya se os comunicará, ¿vale? Eh, los eh, contenidos asíncronos Bai, osi los de antes, los síncronos son los que se consumen cuando se crean, justo lo contrario, ¿vale? Bai? Los que no tienen por qué consumirse cuando eh cuando se crean, ¿vale? Bai? Importante da bai, sínkronetarako eta bai asínkronetarako hori markatzen dagun hori, eh? La reflexión pedagógica previa, ¿vale? Bai? Importante da estaba indatzea edo erabakitzea ze eduki mota, garatu nahi ditudan, eskaini nahi ditudan, eh nahi ditudan ikaskuntza emaitzan araberakoa eta baita jaso nahi ditudan evidentzien araberakoa. Bai, Evidentziak ez dira berdinak izango bideokonferentzi bitartezko saio batetan edo eh, ez kit, eh, dokumentu bat idaztea eskatzen baldin badut. Bai, ordun, horre guztiek izan behar du bere estrategia, bere hausnarketa eta bere zentzua. Vale? E, eh, importante ere bai, porque muchas veces nos tomamos mucho trabajo en generar contenido nuevo. Y hay un montón de contenido en Internet muy bueno también, ¿vale? Ordon, analizar, mirar si hay contenidos, ya lo haréis. Pero si hay contenido que es realmente bueno y nos permite acercar al alumnado a ese, a ese eh, resultado de aprendizaje, utilicémoslo siempre teniendo en cuenta y considerando eh, la tipología y la licencia de ese contenido, ¿vale? No podemos coger cualquier cosa, destriparla y ponerla a disposición como si fuera nuestra. No soy niegue, me ¿vale? Eh, pueden ser adecuados este tipo de contenidos asíncronos a trabajos más teóricos, ¿vale? Bai? O niki ere bakia dezake grabatzea bideo bat, eh, pirula bat, eske egiten det, jartzen hartzen देत plataforma LMSan y ikusten dute eta gero beste momentu batetan saio sinkrono bat egin dezaket, eduki horren inguruan hitz egiteko, sakontzeko o dena delakoa, azalentza argitzeko, ¿vale? Bai? Flip classroomen konzeptuak, eta un poco nuevo, ¿vale? La clase invertida famosa Ese tipo de conceptos ahora toman importancia y relevancia, pero hay que pensarlos, ¿vale? Contenidos de texto, Manolaez, hor eh eh drive que eskintzen dieguen aukera guzti eh tablocurriak, eh testu dokumentuak, eh Office 365, Microsoft enpaquetia eskintzen duen hori guztia, lo laborativo, en XCloud, LibreA, Pableta, pues el muro de de its de elementos Temas de encuestas, pues Kahoot, Quizzes, Mentimeter, da la pixka erabil duguna, atzoko saiotan eh, Quizzes en erabiliz uten. bueno, Divergencia, Convergencia, Tresnak, Atrizaider, Oro Laurairías, -la Mentimeter Bera, Planifikaziorako, Estrello bat, Kanban Flow bat, Zimbalu bat ere hortarako erabilia bai? Publikaziorako, ba, Wordpressa, eh, Google Eh, Sites, Vera, Wix, bueno, tres de Cascoda o de, ¿vale? Bueno, eh, la herramienta no es lo importante, ¿vale? La herramienta es herramienta, ¿vale? Que no sea objetivo. Eh, el objetivo tiene que ser la competencia y que esté estructurado, que esté pensado con un para qué, ¿vale? Y luego la herramienta a la que necesitéis sin volver loco al alumnado y, y con, con sentido común, ¿vale? e, eh, sortzen dugunean edukia e, eh, buelta bat eman buruai. Eskeini e, eh, lizentziatu kontenido hori e, eh, aukera libreekin, bai? E, eh, berrera biltzeko aukerak eman. Si jo he generado un kontenido que creo que es bonito, interesante e importante, por qué no compartirlo? Lo comparto, e, eh, siempre tenemos la duda, eh, si es lo suficiente bueno para compartir. Está? e, eh, txikitasunak ere bauka bere bere xarma, ez? Orduan, naiz da guk txiki konsideratu aurrea konpartamos, ¿vale? Con opciones de de reutilizar. Por ejemplo, erronka eskatzen zaizkizue, biltegian eta zigunean eh, publikatzen dira. Bueno, pues hori bezala edukiekin berdien, ¿vale? Eh, eduki asinkrono hauek sortzeko ere planifikazioa bat behar da. Erabakitzen baldin badzu, ez dakit 100 pildora eh, eskaini nahi dizkiezuela ikas, eh, ikaslei barkatu, egun pildora hiek grabatu behar dira. Norbaitea grabatu behar ditu. Norbaitea gidatzi behar ditu. Alguien tiene que hacer el podcast, alguien tiene que hacer una planificación. Si necesito un contenido para tal fecha, tendré que tenerlo antes preparado. Bai, orduan, importante, organizar eso, Eh, eh Bueno, pues los contenidos audiovisuales en este tipo de contextos, pues ganan peso. No verlos siempre es como más eh, agradable, ¿no? O ver cómo eh, me manejo en una pantalla, en un software, en un lo que fuera, ¿vale? el dibujo. Bueno, pues es, es importante, ¿no? Lo que decía, contenidos claros y concisos. No nos volvamos locos. No busquemos tampoco la perfección. Si estamos buscando el contenido perfecto, la grabación sin error el no haberme atragantado, la tos, no, va, no vais a llegar ahí. eta bai? ez da publikatuko eduki hori. hori, bai? e, jo, konkretura, konkretura eta motza, bai? garbia. Motza, eta esatetenean motza da, aldan bezain motza. Motza kasu batzutan, izateke bos minutu, eta beste batzutan hogei. Bale? e, zuen e, e, dispositiboak erabiltzazkezu, e, zuen, zuen gaiuak. ni interés gari alí ta que rey casta que están bueno están en el epis de la nena idea a ver grabación es eh, entorno bateuquicia es pues sobre la cobestela con grabación eh, formal agua que ahorita cualquier matenísimo de es pues un, una, un sitio donde puedas poner tu tu portátil y, y grabar con pues con un fondo blanco con un fondo blanco o pintando en la pared ¿vale? bueno pues aukera objeto valía tía es ir a open a hay contenidos que pueden ser eh, muy adecuados en 5 minutos y otros muy adecuados en 20. nos vamos a decir eh, menos de 10 minutos, ¿vale? Pero sí, tener en cuenta temas de atención, del tiempo que podemos tener los contenidos en marcha eh, delante de un, de un alumno, delante de una pantalla, ¿vale? Eh, con tu y contenido audiovisual a en Eduki audiovisual a eh está aquí su Suen. mañana el YouTube al 1,25 de velocidad. Eh, está bastante de moda, ere ¿eh, bai. En vez de escuchar a la velocidad que se ha grabado, lo escucho a 1,25 y acabo antes. Bai. Horrelako orrelako ere eh, kontutan izan grabatzeako garaian, bai? Si grabamos hablando muy rápido, pues igual no sé qué, si hablamos eh, muy despacio, orrelako elementu txikiak garrantzia badute, vale? Bidea sortzeko, <coughs> vale, eno esan ditugun tresna guztia bali jo dute. Zoom, Vera, Meets, eh, Teams, eh, bueno, Loom jartzen dugu, Loom da eh, Chromeko estentsio moduko bat, oso simplea, instalatzen duzu, le das, Loom, empezar la grabación. ¿Qué quieres grabar? Cámara, cámara. Escritorio, escritorio. Cámara, escritorio, cámara, escritorio. Vera dizu, play, grabar. Ya. Descargar la grabación, Bai, oso simplea da, oso erreixa erabiltzeko. Hori horren antankerakoa, eskirinkaz tomatik. E, eh, telefonoa. Telefonoa, grabazioa egiteko, gaur egun telefonek kriston kalia daukate. Ez tezute Jesu kriston kamera behar. Poner el telefon un sitio un poco... Si? ¿sí? Y grabar, utilizar los dispositivos. Vale? E, eh, Flickbrit, ba, beste olako foro moduko bat, baino, en un contexto más audiovisual y no de, no de texto. Eh? Eta gero podcasta. <coughs> Guain, asko itutzen egia ez, whatsapez audio mezuak bialtzen da jasotzen da igual batzu itzaigu gustatzen, beste bai. Baina eduki horiek ere nahiko harrera ona izaten dute. Bai, podcasta gauza oso zarra da, baina badauka bere bidetxo aurrelako testu ingurutan. Bale? Eta gero hor piramidean goikalde moduko hortan, ez? Azkenian, O añarte etatzi testu ingurontan indeu lan eh, gaitasun ¿Vale? Mirando a unas competencias técnicas, a unas competencias eh, transversales, ¿vale? Si nos cambian el contexto, eh, igual hay que plantearse si esas eh, competencias son las adecuadas a trabajar. Eh, ¿Vale? competencias digitales del alumnado. Gaurregun, Panorama de Juan Mesela. las propias competencias digitales antes ya eran importantes, llevamos trabajando las de técnica mucho tiempo, haciendo propuestas con perfiles específicos, el pedagogo digital, bueno, pues van a coger su peso, su relevancia, ¿no? Cuando los alumnos salgan al mercado laboral, se van a encontrar con este tipo de entornos también, ¿veis? Telemático A, Telelelan A, Boga Boganengo ya, o Indiqueré. Orduan, bueno, pues gaitasun digitalek hartzen dute bere beraien e, e, pisua, ez, enpleabilitateari begira eta bar eta bar eta bar. Orduan, hor kontutan izan, e, pegao, pedagogo digitalak ikastetxe gehienetan edo askotan egon badaudela, urrengo ikasturtari begira ere prestakuntza zabalduko da. Eh? Se, se publicará también formación para pedagogos y pedagogas digitales, ¿vale? el curso que viene. Y bueno, <coughs> son personas a las que podéis acudir Entienden el contexto de TACI, eh, entienden el marco de las competencias que, que proponemos trabajar, eh, en ese reto que os decía, ¿no? De ubicación quizá o digital o en esas dinámicas de, bueno, pues cómo ayudar al, al alumnado a preparar su, su contexto digital de aprendizaje, son personas que nos van a poder echar una, una mano, ¿vale? El ICAT es Ustatalle, Dinamizador TIC, y eh, hay mucha gente en los centros que, que tienen estas competencias para poder eh, ayudar, ¿vale? ya sabemos que andan a tope también, andáis a tope, pero, pero bueno. Eta... Agustian Ondaren galderak. Batzuk, pasadizki ate, txuleta. paperian. Estamos los alumnos barra profesores suficientemente formados Para esta realidad. No sé si la pregunta es así tal cual o Natalia me la ha tuneado y ha puesto el bar a profesores. No ponía los dos. Ponía los dos, vale. Muchas veces ponemos el foco muy mucho en sí, los tía, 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 tía. en los alumnos y casi siempre la pregunta es si los profesores estamos preparados para. Está no? Vale. Y si ¿sí estamos preparados, ¿qué es estar preparado preparada? Es es pasa lo mismo que con los contenidos. Eh, si esperamos estar a la perfección, si esperamos estar eh, totalmente seguros de lo que hacemos y de cómo lo hacemos, probablemente no nos pongamos nunca en marcha. ¿Vale? Eh, diría que en algunos casos no estamos preparados en otros casos sí estamos preparados. Eh, estos tres meses han pasado, se han hecho cosas. Eh, ¿Que no es un contexto de aprendizaje eh, online lo que hemos hecho? ¿Que era otra cosa? Sí. Pero bueno, para eso estamos también intentando proponeros pues, pequeñas reflexiones que, que os acerquen a ese escenario. Etagero, pues va, Gaita Sunetan, eh, en el Etazi Gunea tenéis un apartado sobre competencias digitales y está muy enfocado a competencias digitales del alumnado, pero también hay mucho soporte para que cualquier profesor o profesora aprenda desarrollando esas actividades digitales con el alumnado. ¿Sí? tampoco podemos esperar lo que decía a estar totalmente preparados y preparadas para poder empezar a trabajarlo con los alumnos vamos a tener que aprender a la vez a la par pues como nos ha pasado estos tres meses vale lo que sí vamos a intentar es dar formación guía pues eso seguir preparando pedagogos digitales seguir trabajando en red seguir involucrando a, a más personas del sistema a trabajar en este camino vale vamos a ver Ez ez dute ikusten baino jende mordo bada gaude hemen, eh? a, 2 metros, baina... La realidad de los diferentes ciclos es distinta. Todos no tienen las mismas dificultades, no. Y tampoco las mismas oportunidades. Orduan, eh, argi dago, eh, kontestu batzuetan, eh, el hacer, ba, ipatzen dites, nekazaritako kontestuan, eh? ikusi eto hor bai, lore zaintza, Eh, jardines, eh, podas, bueno, pero es, es lo, que, lo que decíamos antes, ¿no? Hay, hay momentos que sí o sí, por eso habéis dicho que la formación profesional en sí no es posible en un, en, en un contexto solo presencial. O sea, solo no presencial, mercado Porque necesitamos momentos donde el hands on, el, el meter las manos, es ponernos a ello, es necesario, obviamente, pero todo eso tiene muchos previos. El ronca baten eh, dinamican dan hasta ejecutar. e, informazioa bilatu behar da, eta informazioa bai kaleratea behar dugu, baina ere, e, e, bestelako iturri batzu bilatu behar dira, e, irakasle antzun behar da, irakasleak erabilitzazke horrelako tresnak, e, dokumentazioa interneten, e, repositorioak, bilatzaile espezifikoak, Zer, gauza asko dago, eta da, ziklo guztia desberdina direla, beraien zailtasunekin, baina baita beraien aukerekin. Ta, oiek, baliatzen ikasi behar dugu, eta ez da egun batetik besterako izango baina hasi behar deu, txiri-txiri, eta, eta proetxatu, iru hilabete abetan ikasi dezuten guztia. Zenba, beldur, kendu diogun, gai askori. Bai, ordu, zentzortan, importante. Erronka digital hori noizko, atzoako, ezta? da? E, bueno, ba, azte honetan egon oso zentratutak, bai gaurko saioan eta bai atzoko bi saioetan, e, gaitasun digitalekin lotutako bi saioetan, eta espero dugu ondorengo astetan honekin jartzia. Bai, que nos pondremos con el tema del ese mini reto, reto digital en los próximos días ya pasada esta semana que hemos estado muy enfocados en, en esto, esperamos tenerlo pero aún y todo seguir ahí esto quedará ahí en el ascensor de las inteligencias múltiples estas y, y saldrá en algún momento ¿vale? ¿se van a adoptar los DCBs a la situación de adaptar. semipresencialidad? Adaptar. adaptar, marca tú Los DCBs, Te diría que no. diría <laughs> que no. Eh, bueno, ez dago uresku, principios, eh ez dago teknikaren esku, hori argi dago. Eh, badago gure lanbide esku, DCB egokitzapena, bai? Madridetik datozen DCBen egokitzapenaren eh zati bat eta ta ez dugu aur ikusten, horrelako egokitzapenik ere ongoanik. Ze e, esaten esatena ja, iea, kontestua ez aldatu, ez gaude esatenari. Y la orrea, semipresencial Urrea, eh, semipresencial Tasum Bateal, la con No estamos diciendo que vaya a pasar esto, que vayamos a tener que trabajar en semipresencialidad. Estamos diciendo que en el peor de los escenarios que nos plantamos es el de semipresencialidad. Entonces, bueno, podría tener la lógica de adaptar los DCBs eh, quizá más en, lo, en lo, lo, con los contenidos que en lo procedimental en ese sentido. ¿ves? Azterketa digitalak nola? Azterketak zertako? Ba, esango jatzu, ega, ah, da, ez, esatia, azterketa igabe. E, eh, nik uste, dut, eh, leheno ipatu dut, ez, eh, evidentziak. Azterketa bat, badabat, evidentzia bada. Eta e, ez da bai dago izan e, dute noiz ikaskuntak ordinatzaien batekin, ez. Muchas betes, el examen, e, eh, no en estos contextos, en estos tres meses que hemos pasado, pero en los contextos presenciales, utilizamos la... El examen para evidenciar algo que ya sabemos. Yo preparo un examen para que caiga aquel, aquel y aquella, que ya sé que no van a pasar aquel, aquel y aquella. Para darnos seguridad y para sentirnos nosotros seguros y seguras eh, por sí, por sí, por sí. ¿Vale? Pero en ese sentido, bueno, tenemos que ir a buscar los aprendizajes, la conversación, hablar, los diarios reflexivos, etc. Los exámenes es como todo hasta ahora tampoco podemos tener la, la, la certeza de que todo trabajo que entregan lo han hecho ellos o ellas. Y tampoco nos sirve simplemente hacer una búsqueda en Internet de dos párrafos a ver si lo han copiado o lo han pegado, si vos lo ha hecho la vecina. Entonces, en ese sentido, yo creo que hay elementos de, de confianza, de generar la confianza para poder llegar a saber si esos alumnos... Eh, eh, van a, a llegar a esos aprendizajes o no estaba eh, aquí todo se revisado a la satea y ya sé que, que, que estaréis ahora a la mitad o tres cuartas partes diciendo joder vaya, listo este pero ahora mismo recetas tampoco tenemos ¿vale? ¿Ahora <laughs> que usted está en da que veré portátil a <laughs> Eraman Beharra? ¿Wifi Nick, sistema BCL a 116 no puedo decir la formación profesional ha decidido que Cada uno tenga que llevar su portátil. ¿Es verdad que cada vez más eh se hay tendencia a los eh, entornos del bring your own device, ¿sí? Eh bring your own device, que es el lleva tu propio eh dispositivo. Claro, familia guztiak ikasle guztiek, ez da bate almenbera. Eta horrek ere, pues arrakala digital hori, eta arrakala soziala horri baten areagatu dezake. Horratik esaten hon Que bueno, pues esos planes de escola de vergarayan con todos sus defectos, lo que pueda venir ahora, pues bueno, puede cubrir parte de la necesidad, obviamente no toda ni, ni la mayoría de lo que hay, pero, pero bueno, puede ser una, una opción. Y eso sí permite, bueno, pues al propio alumno también generar su, su espacio de trabajo, de, de aprendizaje, etc. ¿no? Entonces, es una, yo creo que es una buena opción, pero ahora no va a haber una una decisión a nivel de sistema, es decir bring your own device. Puede ser una decisión de centro incluso. Da wifia, bus pues, konektitateekin, ke ke te voy a decir. En ikuste Teresa, ya que lasco eginda la gobernutik azkeneko urte hauetan konektitateak hobetzen, ikastetchetan badakizue eh? como funcionan las redes premia, etcétera, etcétera, etcétera. Ordón, bueno, pues horre bizkanaka bizkanaka jungo bea eh hobetzen, ¿es? Fokoa jarrita badago hor ere bai. Vale. Natalia kemen jarraitzeu. Galderak idazten da idazten da idazten. Tamar, vale. Ondo gabiltza. Maika Pausoren egokitzapena birmoldak eta ez noizko. Atzorako, aure bai, ez da? E, bueno, atzo egontzan e, saio bat. E, la pregunta es, a ver, para cuando Eh, la adecuación de la rueda de los once pasos, sí, eh, a la no presencialidad. Eh, en principio, la propia filosofía de la rueda, ¿sí? el concepto que, que persigue este proceso, sí, de los once pasos, sigue siendo el mismo, ¿vale? Sigue siendo el mismo. No necesita una adecuación en sí los, eh, las etapas que se proponen, ¿vale? Lo que sí necesita adecuación es la estrategia de cómo abordamos cada etapa, obviamente. Es lo que decía antes. Si tenemos, tenemos que reflexionar sobre si la, eh, yo qué sé, el, el, la etapa de aprendizaje o de aprendizaje marcaros, oh, bueno, de ejecución, se tiene que dar o no presencialmente en el centro. Bueno, eso va a implicar tener que adecuar ciertos elementos. Y si además sé que anteriormente no voy a poder tener a los alumnos y a las alumnas en, en el centro y van a tener que estar en casa, pues voy a tener que adecuar la estrategia, los objetivos y los contenidos de las etapas previas. Pero en sí, el propio ciclo de entender bien un problema, saber qué necesito o reflexionar sobre lo que necesito, buscar información, eh, diverger, converger, planificar, ejecutar, reflexionar, evaluar, sigue siendo el mismo en, el, en, en este tipo de contextos. ¿Vale? Entonces necesitamos adecuar las estrategias de cada etapa. Ayer había un, una sesión donde. Eh, se trabajó un poco qué tipo de herramientas podemos, no qué tipo de herramientas, qué tipo de herramientas y qué tipo de uso podemos hacer en cada momento de la rueda. ¿Vale? Porque no se trata de herramientas, sino de cómo utilizamos la herramienta. ¿Vale? Esa competencia. Entonces, ese vídeo estará también disponible a partir de la semana que viene. Examen como evidencia, si no, ¿cómo justificamos? Eh, ya lo he dicho antes, justificar. Eh, Askenian, Lena Ipachenunes, contesto hortán no, ni que egiten dudan, que tabat, evidencia ni da nori para justificar que ya he visto que aquellas personas no van a ser capaces de llegar a lo, al mínimo que requiere, ¿sí? El módulo, el ciclo, el reto, eh, si ya lo sé de antemano. La cuestión es cómo puedo evidenciar eso que ya sé de antemano sin tener que llegar a, a plantar un, un examen. Eh, para poder justificarlo, o para poder soportarlo. ¿Vai? Las evidencias las hemos ido recogiendo en el camino. Ya sabemos eh, eh, o ya tenemos una idea, o ya podemos evidenciar, digamos, que ciertas personas pues quizá no eh, tengan el, el nivel. ¿vale? Eh, caso de Esverña dirá eh, que no he visto a tan, está aquí, wo, es, bañan. eh. Mañana Centro Tan es hasta que que es y que bai, egin behar direnean, egin behar dira. Baina hori da, evidentzien inguruko hausnarketa hortan, erabaki beharreko gauza da. Ba. Bai, da, evidentzia bat gehiago, beste dozein bezala. Baina, erne eta okontuz, aipatzen egin nintzen hitan, de el examen para poder justificar algo que previamente ya me lo sé, o que ya sé el resultado. Bale, kasuetan, evidentzia bien jasotzea da importa. Principios, Vai, Marca tú ¿eh? Se me había saltado una pregunta. Tenemos que seguir poniendo notas, sí. Una, en principio, a final de curso, la ordinaria y en caso de la extraordinaria, pero una. ¿vale? Eh, todo lo que hacemos en las evaluaciones no tenemos por qué calificar, sí. Sí tenemos que evaluarlo, sí tenemos que trabajarlo, Vai. eh Sí tenemos que aprovechar los momentos para hablar con el alumno, ponerle en el camino, reflexionar sobre las mejoras, ¿vale? hablar de las competencias, utilizar las rúbricas, ¿vale? eh, no solo las eh, competencias técnicas, también las transversales, no solo las, las transversales, también las técnicas. ¿vale? Hay que seguir en ese proceso, pero no tenemos por qué cada tres meses eh, dar una nota, Censur ¿vale? tan, en la que se nos pide por ley. da ikasturtea maierako ordinariako nota. Eta gero extraordinaria, pues, eh, kasu bereziuta. Vale? Orduan, e, bueno, gure proposamena eta zi eredu honen baitan beti izan da, bai, txosten informatiboak, e, informazioa lantzea ikaslearekin eta beharrezkoa denean familiarekin ere bai noski, bai? Baina beti ere e, informazioa emanez eta notak askotan ez du nahikoa informazioa ematen. Osea, 7 bat 7 bada. Ez dakigu 7 horren atzean zer dagoen. Orduan, e, bukaeran kalifikatuta ere, importantea litzake ikaslei esatea horren atzean zer dago. Zertarako gaitu iran, ze gaitasun landu dituzten eta ze mailatan ikusten ditugu. Bale? Eta ikusten dira, merai? Bueno, aldera pilla, eh? Eh, ordula orden gelditzen da, ez dakit beste galderarik Ez padago, ya, be ja, balorazioa pasako geha. Azkeneko galdera batzuk mentin eta listo. Nola egin aurrekin eta gehiago lan digitala gardu gutxiago lan mantenuen. A ber, nola egin aurre gero eta gehiago... Fene galduin dut galdera, zuen bat. Hor, hor, horretz, hor, gertatu. Txatian no. dago, azkeneko galdera, hor, txe, nola egin aurre gero eta gehiagoko lan digitala eta gero eta ordu gutxiago lan mantenun lan hori egiteko. E, bueno, ulertzen det galdera hortatik nola hait, e, e, digital kilaniteak os lana suposatze igula batetik, porque tenemos ahora una curva de aprendizaje porque no estamos habituados, porque no estamos acostumbrados, porque tenemos que hacer unas reflexiones que hasta ahora no no habíamos tenido que hacer o no habíamos hecho, ¿vale? ¿bai? LMSA. Ei, eh, askotan erabili dugu LMSA eta erabiltzen dezute ikastetxeetan, baina erabili dugu eh casi repositorio moduan, ez? A nolaik eh, ikaskuntza presenzial horri laguntzeko como un soporte eh, accesorio, ¿ez? Kasotan tan justo kontrako bihurtzen da, ¿ez? Birtua ireke bizkarrezura, ¿ez? Eta horrek lana ekartzen du. Egia da. Eta egia da, eh, zindizut esan, eh, lan gutxiago izango hanik, Ze Lan gutxiago izateak esan nahi du, banolabai trebatuta gaudela hortan, ba, kotxean ega adibidea bezala ez. Gando sako elkarne de conducir, eh, primero me han enseñado a, a utilizar una máquina, no me han enseñado a conducir. Sales que tienes que estar pensando en, en todo, meto primera, piso, embrague, el freno, ojo, cuidado, miro, espejo, bai. Eta orain ja, urtetan, ez dakizu ez da nola ez? Horrea iristeko, ba, prozesu horiek guztia daude, eta horrein txegaude, ba, neurri hondi batean, prozesu horietan, eta momentu horietan, ez? Eta hortik ere, ba, gaurko hausnarketa hau zuekin partekatzia, ez? Ba, laguntzea, zer inguruan hausnartu, ibili beharrean, ba, ez dakit, danari kolpetikan eman nahian, ez? Orduan bai, ulertzet ez tala erresa, lana da hola, eta bueno, horre, ekilibrio bat e, behar da, e, online Egiten de la lanarekin, eta y casle que egiten de el lanarekin, eta presencial que egiten de el lanarekin. Importante nani que usted la, beti egotea el, el para qué de todo lo que les propongamos. ¿bai? Y que ese para qué les acerque al aprendizaje. Que no les propongamos cosas de hacer por hacer para llenar tiempo. centro tan pues, eh, normal a tu e i de zuten? ¿Recomiendas alguna herramienta <coughs> tipo Google pero open? Herramienta tipo Google, pero open. Eh, a ver, recomendar Google-a rekomendazio rikiten, porque nos meteríamos en un beren general. Eh, bai. egia da, eh, Google-eko tresnak oso zabaldu taudela, errestasunak eh, ematik zikute, Microsoft TV ere bauka beren entornoa, hezkuntzan ere eh doainik eskaintzen duena, zu bezela eh ozuk bezela, pues, datuak eh daude. Egia da, adibidez Google-en kasuan irakurrita Google for Education eh, esateguna, bueno, pues nahiko babestua gaudela, zentzu hortan, baina gira da ere, gaudela alternatiba libreak, hor agertu da diapositiba batetan, Nescloud da alternatiba da, gero zeta gehiago, erabiltzen ari dena ikastetxeetan, eh, azkenian eskintzen duena eh, drive moduko e, eh, funtzionamendu hori e, eh, antolatzia ikastetxe barruan. Eta gero ez hori bakari, baleno ipatzen duena, bai hitxi, bai big blue button, bideokonferentziari begira, ba, ikastetxetan instalatu daiteken daitezke tresna dira eta ikastetxetan gelditzen dira e, datu horiek e, posta Googleena Gmaila edo dela delako erabili beharrean urtetan batzuk ere zimbrakin nahi tuzatela nien, eta alternatiba badaude. Arauza gehiago izaten da, alternatiba horiek gero lotura, bata bestetik eta eta barez, igual ez dizutela ematen, olako osatasuna, ez, besteek ematen dizuten bezala. Baina, pos, pos, bere amantaiak baitu. Baina, E, hori, denetari daukazue, nigen xCloud eh, esango nuke orain ari dela batez ere bogan, Driveen ordezko bezala, eta hori, ikastetxe batzutan instalatuta dago, e, eta nik uste e, eh, bai administrariekin, zara administrariekin, edo pedagogoen bitartez, galdetzen baldin badute, kontaktuan jarri zaitezketela, e, edo instalatuta daukaten ikastetxeekin, eta bere ekin itzai. Bueno, bukatzeko. Estarriak aguanta tuit, pintzat. E, bueltatuko gara mentira, vale? Momentu txoa, dira bi, bi galdera txobesteik ez vale? E, menti.com 86 16 80, bai? Eta galera, xinplea, Gorko saioa lagungarria izan altzaizue. Os ha ayudado en algo? eh, la sesión de hoy. Bueno, ba, irudi zeho zertan, behintzat, asmatu deula, ez? E, hori, urrengo agunetan, bai, bideoa eskura jarriko da, baita e, ba, pixka eta aurkezpena, edukitxoren bat ere prestatu dugu, e, zuen eskura jartzeko, e, saiatuko gera ere, aipatzen ditugun guzti horien inguruan, ba, informazioa ere elarazten, bai? Ez aztu e, ikastetxetan baitu zuela, e, personak, asko dakitenak, ahi hauen inguruan, pedago digitalak, ikate sustatzaileak beraiek, sare administrariak, erabili, e, ikaskuntza koordinatzaileak ere, hausnarketa hontan e, laguntza asko eman dezakete, orduan, zentzu hortan, e, aprobetxatu, bai, vale? e, baitu baliabideak ikastetxetan, hori e, guztia edo hausnarketa guztia ondo egin alizateko. Vale? azkeneko galdera da pasako naiz, tazkeneko azkeneko galdera ez da galdera, da, bueno, hor batzuk e, e, gutxi bada ere ba, lagungarri etzai izan saioa, azkeneko galdera zertan gehiago lagundu ezak egun e, gaur ikusi ez zuten ikuspegi e, guzti hau kontutan hartuta, ez? Zertan beharko zenuketen laguntza gehiago, enken necesitari isma ez da. Idatzi mesedez eta guztiak ero guk jasotzen dugu eta, bueno, pues, ondoren goi estrategia ere eta pixka lanak e, bideratzeko baliogarri izango zaigu. Denbora, horta eh, nik ez daukat, e, ez aukeraik. Ben baten batek, egunak luzatzeko almena, ez. Hogeita lau hor egunekin gelditu garko dugu, sentitzen dut. Recursos, evidentziak. bueno, horre gauzak jartzen zazten hau e, bitartian, hori, berriz ere eskertu, orduta erdiko txapa, hau, e, hori, espero lagungarri izan izana, e, animo, ikasturte bukararekin, e, gure asmoa izan da guztia pixka eta atzea ere, ba, iraldian, horrelako osnarketan e, ez murgiltzeko, aurrera atzeko altzan gehiena behintzat, eta hori, e, ikaste ikastetxetan dituzuen personak, e, zuen esperientzia, egun hauetakoa, oile bete hauetakoa, eta, bueno, buz, goere teknikan, hemen gaudela a, behar dezuten e, hortako, bale? Eskerrik asko, eta hori, ez utzi ezer idatzi gabe mesedez, bale? Eskerrik asko.